eta ondakinaren arreziguak bere kontu korrientean edukitzea. Inkilironen kontu korrientearen izatea, jabearen izatea. Hori e, alde batetik, gero, zer nola e, taso muresketa nola izango diren. Uraren kasuan, bakarek aplikatuko da etxe bizitzetan, arrizeren edo rustikoa, eta bakarek izango da konsumo jasangarriaren en gatik. Osea, lehen da biziko tramoa, konsumo jasangarria da, iruro bos metro kubikoak. Orduan, da, un, biziki unitatearen e, bere konsumoa laro baldin bada, laro metrokubikoak, metro kubikoak, lehen da biziko eta bos metro kubikoa eta baldintza betetzen baldin badu, tasa murista izango dula eta besteak tasa arrunta izango dela eta gero ondakinen ere bai bakarrik etxe bizitzan eta bakarrik izango da erresidenziala edo rustikoan. E, orain arte hau dena esplikatu non e, batzordean, baina batzordean ere bai aipatu non beste puntu bat da e, ondari muga bat gehiok jartzea. E, bueno, e, administrazio batzuk eta udala asko ere bai e, ondarea e, kontutan hartzeko e, kontutan hartzen dute saldo medion kuenta korriente herritarrena. E, informazio hori nisa ematen emango digu beste informazio ekonomikoa bezala. Eta puntu honetan, proposamen bat egin genuen e, eh, batzordean, baino gero, e, eh, bueno, eh, elkarrekin Podemos proposamen bat eh, bidaratu digu, e, eh, landu egin dugu eh, eta adostu egin dugula. Orduan, horrein esango dudana, ez da eh, guk aurkeztu egin genuenan bere momentuan eh, batzordean. Orduan, muga bat jartzea, eh, eta izango da hori kontutan hartuko dugu muga bezala e, kontu korrientean saldo medio, urteko saldo medioa. Eta horrela izango da, bizikidetza unitateko kontu guztian hartuta eta kide kopuroren arabera, kide bat saspi mila baino gehiago izan, izan iz, eztu izan saldo medio izan, e, bai, urartzen da. Bikidea, ama bost mila euro irukidea hogeita bi mila bosteun, laukide la, mila euro. Laukide, baino gehiago, pues, saspi mila bosteun euro dituko da kide bakoitzarako. Eta salgo bat izango dugu gaiun, e, mugonetan. Alokeiruan dauden bizikide eta unitateak ezin dute saldo medio. Gainditu, eta izango da, hogeita mila eurokoa. Kide kopuroa edozin dela ere. Osea, diferenti izango da. Osea, alde batetik jabia dazkatenak eta besteak alokeirendo denak, eh? diferentzia hori egingo degula. Esan den bezala lehen, pues hori informazio aldundiaren bidez jasoko degula. Eta bukatzeko, azken finean, e, eh, pues, eh, ordenanza berri hau dazka bi helburua, guretzat bi helburuak importanteak lehen esan duen bezala, oza, servizio publikoak, ernaiar er, erna guztiak euskuratzea, eta inorez kanpoan gelitzea ez, ezin dula, ezin dula deindu, eta bestia gure tasak ordeintzea bizik, bizikitzaren unitatearen almen ekonomikoa, diruzaren arabera eta em, eh, patrimonioaren arabera. Bai, mori da. asko honen inguruan, jazta, jaionek elkarrekin Podemosek lehen aipatu du, e, eh, andoni. Bueno, nosotros vamos a votar a favor. Creemos que son propuestas que hace el equipo de gobierno que son interesantes y, y vamos a votar a favor. Gracias. Sus señas, Nordum, vos que ¿Tasa de precio público en salud espinosa y tamuris que burusco el reglamento araucenduen ordenanza fiscalaren en alaqueta en de Cobotuac? Honekin bosgar, oh, busgar, nez, puntura pasako gara, bertatik helikatuz laneratzen enpresaren egitasmoari, diru laguntza emateko lankidetza itzarmenaren ingurukoa da, eta patxik azalduko du. Bai, kaixo, arratzalion. Punto honetan, bertatik helikatuz laneratzen enpresarekin sinatu nahi dugu itzarmena orkesten dugu. Ezan behar dugu itzarmena hau helikadura maian e, lan egiten da, e, lantzen da, e, plana integral batian kokatzen da eta plana bera Hernanin Burujaben markuan baitan dagoela. Hone, honekin azpimarratu nahi det, e, bai plana, bai itzarmen, itzarmen honen proposamen, e, e, itzarmen proposamena, esan dudan bezala elikaduran maian garratzen direla, eta mai honetan e, garratzen ari garen e, elikadura sisteman, E, hainbat eragilek parte hartzen dute. Kasu honetan, Zaragueta Zulaika Fundazioa, Nekazal eta Beltzainen Zuztapenerako Elkartea, enaze, tokiko produktuen kontsuma zuztatzeko elburua duen herrilur elkartea, esku hartzen komunitarioaren eta, eta inklusio soziolaboralaren sektorean diarduen zabalduz kooperatiba, tokiko produktuaren prestaketa eta eraldaketa espezialistan den gure elikagaia zukaldaritza enpresa eta hernaniko udala. Bi helburu nagusi ditu hitzarmen honek. Hernaniko lehenengo sektorearen baliokate osoan e, eragitea, hau da ekoizpenetik kontsumoraino, lehenengo sektorearen sustapena zuzenean, eta bigarrena sektorearen eh, sektorea bizi, birre, bizi berritzea. Uste dugulako transformazio gunea, trakzio elementu dela eta elikaduraren kate osoa eh, indartzeko tresna bat dala. Gero gero gauza batzuk azpimarratzeko eh, elikadura plana inzertzio laboral gakoetan oinarrituta dagoela amabi lan postu sortuko dira bi urtero, bi urteko formazioaren ondoren e, prestat, prestatutako pertsonak prest e, egongo dira lan ere muan zartzeko. Finantziazioari dagokion, esan behar dugu proiektu honek e, diru laguntza a, potente bat jaso dula, bai kutsa, e, bai lanbide eta gipuzkoako aldun ditikan ondorio zemen proposatzen degun, deguna da itxarmen hau onartzea, eraldaketa gunea eta zukalde zentrala eskuratu alizateko, eta modu honetan hernaniko ekoizleen eraldatu eta kozi, e, e, ekoizpen eraldatu eta kozinatzeko aukera eskainiko du. Aldi berean, ekoizpenaren galera ekidin eta merkaturatzeko aukera handitu balio erantxea eskaini eta finean, ekoizleen lehiakortasuna eta bideragarritasuna biderkatzeko aukera eskainiko du. Gainera, ekoizleen eta ekoizpen kopuruaren sustapenaren motorra izango da. Sektorearen trakzio lanak egingo dituen elementu zentral alegia. Horregatik guztiagatik, hitzarmenago hartzea proposatzen dugu. Casco Pachi, y Vale, Orden deu, Ricardo, Jaione, Tandoni, Ricardo. Rachaldeón. Bueno, nosotros vamos a votar en contra. Vamos a votar en contra porque al fin de cuentas lo que hacemos es subvencionar una empresa. Sí, una empresa de inserción laboral, una empresa que va a trabajar con productos de kilómetro cero, kilómetro cero hasta 100 kilómetros, no solamente productores de Hernani. Y entiendo que no solo con productos de kilómetro cero, porque cuando tengan que dar, por ejemplo, zumo de naranja o naranjas, productores en kilómetro cero, igual complicado. Igual encuentran alguno, pero complicado. Y hace unos meses, cuando se presentó la Asociación de Productores de Hernani en ASE solicitando ayuda, básicamente solicitaban ayuda porque tenían problemas para sacar al mercado sus productos. Y lo que se propuso por parte del equipo de gobierno municipal fue subvencionar una tienda y nosotros nos opusimos. Dijimos que no íbamos a subvencionar una tienda, por lo menos no lo íbamos a apoyar, porque existen otros productores y otros comerciantes en el pueblo los cuales no estamos ayudando. Pues porque han arriesgado su dinero, es su negocio y es su trabajo. Entonces, ¿por qué subvencionamos a unos y no subvencionamos a otros? Y entonces lo que se hizo fue modificar esa subvención y en vez de dar una subvención para abrir una tienda... Se dio una subvención, creo que, lo hice, que fue a propuesta del Partido Socialista, porque esto lo hablamos en dos o tres reuniones, se dio una subvención para el funcionamiento de una asociación. Y ahora no se está dando una subvención para una asociación, para el fomento de lo que el ayuntamiento considere un interés general, sino que se está dando dinero a una empresa de inserción laboral, eso sí, pero para lo que la ayuntamiento considera que es de interés general, pero para una empresa. Eh... Y además, una empresa que nos plantea un plan de negocio que el papel lo aguanta todo. Porque el primer año, en 2023, esta empresa plantea unas pérdidas de 44.000 euros. Si le quitamos los, las diferentes subvenciones de diferentes instituciones, fundaciones y demás que va a recibir, el primer año tendría unas pérdidas de 281.000 euros. Yo no sé qué empresa puede aguantar esto, o qué empresario o emprendedor puede aguantar esto el primer año. A mí me parece una barbaridad. El segundo año, 2024, plantean unas pérdidas quitándole las subvenciones de 155.000 euros. Nos ponemos en más de 400.000 euros de pérdidas los primeros años si quitamos las subvenciones. Por lo tanto, el papel aguanta todo. Si no hay subvenciones, esta empresa, yo creo que a nadie se le ocurriría llevarla adelante, sacarla adelante. Entre otras cosas, porque en Hernani ya existen empresas de inserción laboral que además realizan el mismo trabajo, con productos de kilómetro cero como además pone en el plan de negocio de, de que esta empresa nos ha presentado. ¿eh? Y, y lo más curioso es que hasta 2025, hasta diciembre de 2025, no plantean tener beneficios. Entonces, vamos a subvencionar a una empresa que va a tener pérdidas hasta 2025 y que incluso si no hubiera, eso sí va todo bien, que incluso si no hubiera subvenciones, igual hasta 2026 no tendría beneficios. ¿El ayuntamiento con el dinero de todos tiene que subvencionar a una empresa? Nosotros no, no, no lo vemos. Y no estamos, no estamos de acuerdo y no vamos a apoyarlo. Otra cosa sería que fuera una asociación que fomentara un interés general que el Ayuntamiento considera interés general. De acuerdo, pero no vamos a subvencionar una empresa, o por lo menos nosotros no vamos a apoyar la subvención de, de una empresa. Porque a ver cómo le decimos a alguien que ha tenido que cerrar su empresa, su negocio, su frutería o su, lo que sea su comercio durante estos años, que a él no le vamos a dar dinero, pero que a una empresa de reciente creación le vamos a dar 200.000 euros en cuatro años pues para que funcione. Entonces nosotros no vamos a apoyarlo. Querícasco Ricardo Hayune. Baitcayo. E, bueno, el embigiradan, ¿aunque estú saigun o e, sea e, guisartera, se quearen bidesco plana o na irudizten saigu. Gego ya empresa, ¿aunque estú tako plana certuta, sen baites alanza, saiskigu. Adivides ba plano adivides genero y kuspe guiar dauka. e, kontutan hartuko alda berritasun printzipioa kontratazioetan, e, bertatik elikatuz, enpresa aurkeztutako dokumentazioan lokalaren alokairua aipatzen da, baina atzo teknikariak bai zigun itxita dagoela lokal baten erosketa. Alde batetik, gure harridura adierazi nahi dugu sukalde zentral bat sortzeko dirulagantzagatik. Eta ez udal jan, jantoki bat sortzeko inbertsioa gobernu talde honei gogorazi nahi diogu duela lau hilabete aurrekontuen negoziazioan gure proposamenetako bat hain zuzen izan zan suka, e, udal zukalde bat sortzea. Bakarrik dauden adinekoei, kalte beratasun egoeran dauden pertsonei eta ikastetzei janari zerbitzua emateko egunean, ba, beintzat otordi bat mer, e, berme guztiekin egiten dutela bermatzeko. Gobernu taldeak, ordun, e, adostasun osoa erakutsi zigun, sintonia bera geneukala, ordura arte pentsatuta zeukatela non kokatu eta e, orain diruz lagunduko dugun proiektu hau ez da gure taldeak eskatzen zuena eta gobernu taldearekin zuna. Hau da, e, guardian jateko egunean amarre euroko e, menu bat e, eman daitezkeen enpresitako pertsonei jatea, e, ematea bideratuta. Bestalde, e, ez diren nekazarien egoerak eskatzen gaitu. Etzaigu, bidezkoa iruditzen, biztaleriaren zati batin, diru publikoarekin, etekina ateratzea, kasu honetan bertako nekazari talde bati, beste bat kanpoan utzita kezkatuta Ezkat, eh, gaude alaber taper horien banaketak zer eragin izango duen banako, eh, banatuko diren poligonetako ostalaritza negozioetan edo zer nolako eragina izango duen gureak bezalako enpresetan. Berriz ere, eragiten dugu diro publikoarekin laguntzen diegu batzuei besteen kaltetan. Hori esan da, Positivo Chat, Hotzen Dugu, Tokicol en sectoria, Bavestea, Eta Guisartera, Eta Lanera, e, Eta El Buru ditu en proyecto VAT, Baño, Gure, Taldea, ditu Coditu, Eta Veras, Bachorrea, Neringuenu, Mbcela, Ashton y Es que el casco haya, Andoni. Bueno, eh, nosotros vamos a, a explicar, vamos a intentar explicar claramente por qué vamos a votar en contra de un convenio con una empresa inserción laboral. Igual bueno, nos extendemos, extendemos un poco, pero bueno, queremos ser claros porque vamos a votar en contra de, de este convenio. El objetivo inicial por el que se planteó eh, este convenio era el plan de transición hacia la soberanía alimentaria de Hernani. Ese fue el inicio. El objetivo real del proyecto, del convenio para, de la empresa que se ha montado, el objetivo, es, el objetivo social de la entidad con la que se quiere conveniar es la inserción sociolaboral de personas en riesgo o en situación de exclusión social, para la cual se ofertarán todo tipo de servicios a personas, instituciones y empresas. Vinculadas al primer sector, la restauración e industria alimentaria, como servicios de formación y asesoría, servicio de producción y transformación de alimentos, servicio de catering ético para eventos. Servicio de restauración, servicio de comida precocinada, distribución y promoción u otros tipos de servicios vinculados a la alimentación. Bueno, de el plan de transición hacia la soberanía alimentaria de Hernani, a esto creemos que ha habido un cambio abismal. Eh, a la vista de la documentación que se nos ha dado del plan de empresa de este y de, Calicatús. Eh, eh, vamos a analizar, vamos a trasladar un par de cosas que hemos visto, ¿no? unas cosas que hemos visto, no un par. Estructura de personal. Analizando los diferentes tipos de negocio que aparecen en el plan de empresa, eh, no, creemos que no se ha tenido en cuenta la necesidad de algo tan básico en, un, en una estructura en la que se va a dedicar a cocinar como los cocineros. En uno de los servicios que se da, que es cocina-comedor, tampoco se ha tenido en cuenta que se necesitarán camareras. En el tampoco se tiene en cuenta que se van a necesitar limpiadores o conductores para llevar los tapers a empresas. También consideramos que sería necesario un especialista en nutrición, porque tiene que hacer los menús que son equilibrados, que lo ponen en su memoria, y, eh, y un comercial para que venda esta empresa a los diferentes nichos de mercados a los que se va dirigido. Eh, parece que. Eh, o hemos entendido que a los ayudantes de cocina son los que se van a dedicar a limpiar y entendemos que también a conducir, pero el convenio colectivo de sedes ya indica perfectamente cuáles son las funciones del ayudante de cocina, como el de todos los puestos de trabajo. Y en ningún caso son los de limpiar suelos, paredes, cocinar o trabajar en la plancha. En lo que se refiere a los, los costes de personal, no se contempla en, en la estructura en, en el plan de comercio. Los salarios de 2023 se contemplan salarios de 2020, con lo que el coste de personal ya es superior al que aparece en este plan de empleo. Eh, nos resulta llamativo también que la gerencia que está formada por las dos empresas que conforman eh, Bertatic y Licatus, en 2023 van a cobrar 1.851 euros al mes. En 2024 se incrementa un 64% el dinero que van a cobrar de de y Catus tres mil euros pero eh, el jefe de cocina que no tiene que ver nada con la inserción pasa de cobrar en 2023 4.292 cuatro doscientos euros y en 2024 mil cinco mil se le incrementa el sueldo en un 33,3 a, a los jefes de sección exactamente igual en 2023 cobran 2.567 euros y en 2024 3.422. Se incrementa un 33%. Esto es una empresa de inserción social sin ánimo de lucro. ¿eh? El coste de la administradora se ve a incrementar de 2023 a 2024 en un 100%. Además, eh, eso es lo que es los incrementos salariales, pero eh, en la estructura de personal dice que va a haber dos jefes de sección y en el cuadro de gastos solamente se pone uno, con lo que si se pusiera el dos, que es necesario para esta estructura, para este tipo de empresa, el coste de personal se habría incrementado. En el cuadro de estructura organizativa no entendemos por qué está, por un lado, la Junta General y, por otro, la Gerencia, cuando en los textos, en los textos del libro se indica que la Gerencia la conforman la Junta General. Y en el plan, en el plan comercial, un par de, una serie de apuntes también. En relación a la transformación de alimentos, se indica que no se limitará a ofrecer el servicio únicamente a productores locales, ya, ya que empresas del sector de restauración y la industria alimentaria podrían solicitar dicho servicio. Este, el, el comportamiento que se plantea es, es de una empresa al uso, nada de fomento, o sea, no de, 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 de dedicarse específicamente. A eh, la transición hacia la soberanía alimentaria de Hernani. ¿no? También indica que sería interesante que los productores de, de nuestra zona eh, dirigiesen su actividad hacia, hacia la demanda del consumidor actual. Joder. El mercado no puede marcar a los productores su línea de plantaciones, lo hace la temporalidad de los productos. Es una de las características diferenciadoras de los productores locales. O sea, no entendemos cómo vamos a subvencionar a alguien que le está diciendo a los productores que cambien su forma de trabajar para satisfacer las necesidades, más, sino mantener los criterios de la producción local. En relación a la entrega de los tapers en, la, en las empresas, se afirma que se, se afirma en el documento se está implantando en la sociedad este sistema de cocina con tapers por el ahorro que supone. Los precios de venta presentados. No son nada competitivos. En el informe se compara con los precios de los restaurantes, cuando este producto se debe comparar con el coste, con el coste que supone a quien los realiza, que somos los ciudadanos. O sea, no lo puedes comparar con, un, con el coste en un restaurante. En lo que se refiere al plan de compra de maquinaria pequeña bueno, para la cocina, se contempla la, la, la compra de, y pone aquí, dos batidores de las medidas y máscaras que hay en el mercado y una, una máquina para cerrar huesos y una cortadora de hortalizas que pica 450 kilos a la hora. Esto nos parece totalmente desproporcionado para este tipo de negocio. En lo que se refiere al servicio de cocina-comedor, se afirma que se trabaja desde la perspectiva de que, en su de que es un mercado en pleno crecimiento y desarrollo y con expectativas reales y optimistas de posicionamiento, siendo a día de hoy un servicio que no se ofrece en la zona. Y en los cuadros de gastos e ingresos que se ha que se ha previsto no hay ningún incremento en el número de empresas en el que se, se, da, se daría el servicio. Si sí hay un incremento del número de platos que hay en las empresas, en las empresas eh, que aparecen ahí, bueno, las cuatro, en las dos empresas que aparecen en el, en el cuadro. En el plan económico financiero, en el plan de inversiones del dinero, bueno, han recibido 64.000 euros de inversiones de de, de la Diputación y del dinero aportado por la Fundación Cuchat, que son 324.000 euros, se, se ha repartido entre los agentes eh, que trabajan en la promoción del primer sector en Hernani, Enase, Errilur, Iritic AT y Bertatic Elicatus. Bueno, pues de estos 324.000 euros a este proyecto han ido 62.000 euros, el 19% de los 324.000 euros. Bueno, pues bien, financiación propia de, de las, las empresas que han montado esta, esta, esta empresa: ¿no? 117.000 euros, el ayuntamiento, 50.000 euros, euros al año durante cuatro años y se pueden probar otros. Cuatro, o sea, 200.000 más 200.000, y otras subvenciones, y ha habido otras subvenciones. En total, en 2023, 236.000 euros, en 2024, 225.000, y en mil 220.500 euros. En ninguno de los cuadros se contempla el gasto de electricidad. Por ejemplo, en ninguno de los, eh, de los cuadros eh, que se presentan en el plan de empresa, aparecen los gastos de electricidad, gas, agua y gestión de residuos. Eso incrementaría los gastos con lo que incrementaría el, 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 el déficit. En lo referente al coste de personal, ya como hemos dicho antes, eh, no se han tenido en cuenta los pues, cocineros, limpiadores, etcétera, etcétera, un segundo jefe de cocina y luego la equiparación con los sueldos reales del 2023. Eso volvería a incrementar eh, los gastos. La verdad es que si se establece de forma correcta la estructura empresarial, los gastos de personal y de consumo de energía, y aun admitiendo el incremento anual de ingresos por venta de servicios y con las subvenciones establecidas que aparecen en los cuadros que se nos han presentado, no será rentable. Necesitará subvenciones aún mayores para que esta empresa pueda funcionar. En la página 25 del plan de empresa se dice que la experiencia previa de las empresas. Las empresas que conforman el ICATUS y el know-how de sus integrantes son la clave para desarrollar el servicio tipo dos cocina-comedor. Aprovechando esta situación, las expectativas, de ofrecer un ser, eh, las expectativas de ofrecer un servicio eficiente y de calidad en este, en este ámbito son altas. Las perspectivas a futuro son muy optimistas en cuanto a posibilidades de crecimiento. Y en la página 49 del mismo documento indica que se concluye que son necesarias ayudas públicas para que la empresa de inserción sea viable. Las dos afirmaciones son contradictorias en el mismo documento de la empresa que nosotros, con la que nosotros queremos conveniar. No podemos votar a favor eh, de este convenio porque realmente, eh, entre otras cosas, las prácticas remuneradas y, y subvencionadas solo se podrán hacer en las empresas que estén en, en ASE. Deja fuera a siete productores locales. Se, eh, se atribuye a un solo comercio, el Rilur, la capacidad de organizar la distribución y otras actividades, y además ya ha recibido parte de la subvención de Cucha. Por otro lado, este, eh, este, la, eh, este, esta empresa creemos que perjudica a las empresas ya existentes y que actúan en el mismo sector de la inserción y en el ámbito de la hostelería. Además, puede llevar a cabo los objetivos planteados por el Plan de Soberanía Alimentaria. Con estas empresas también se podría haber llegado a acuerdos para ampliar el ámbito de inserción en los establecimientos exteriores que ya están funcionando en nuestro municipio y, a todo ello, y todo ello con menos riesgo y menor coste. La, la, la puesta en marcha de esta empresa de inserción hace competencia directa a varios nichos de mercado, a las ya existentes y dificulta la, la viabilidad de las dos empresas. Al hilo de esto, en el plan estratégico de subvenciones de este ayuntamiento de 2023-2025 del ayuntamiento de Rani, la línea estratégica 6 eh, eh, marca como uno de los objetivos estratégicos promover medidas para mejorar la calidad de vida y el bienestar del conjunto de la población, con especial atención a los colectivos en situación de vulner eh, vulnerabilidad. Que en las actuaciones específicas 6.1 indica. Que se debe apoyar el crecimiento y consolidación de proyectos empresariales generadores de empleo y que garanticen la sostenibilidad de los servicios. Creemos que este convenio incumple esta línea estratégica. Eh, y para terminar, creemos que, eh, bueno, que con este estudio económico, como se me dijo a mí en una, en una comisión la semana pasada, o nos están engañando, o os están engañando, o nos estáis engañando. Eh, nos estáis planteando firmar un convenio con una asociación que nos ha presentado un plan de empresa que no es real queremos dejar claro que ha sido un poco largo pero que hemos estudiado un poco bueno la documentación que nos habéis dado y queremos argumentar en condiciones el por qué nosotros vamos a votar en contra es que zuteco de las máquinas de serrar huesos Gucci de en aipatu ianak ez. Igual desberdintasunen gatik edo ideian desberdintasunen gatik e, podenesi kontatu ez egia da, askotan adirazi izan dugula erranin sukalde zentral bat egitearena garai bateko bajangelen eredura edo bueltatzeko. Eta esaten zu, eta ez da hau, eta ez dago en, planteatzen da nortatik urruti. Za, et, desberintasuna zein da, eta hor, hitz egiten hasi beharko genuke, eta ikusi, ikusten hasi beharko genuke, olako e, zerbitzuak emanalizateko eskumenen kontua. Eta horrek, zoritzarrez, zoritxarrez, merkatu libreak egiten duna da, erakunde publikoak mugatu asko gauza bat edo beste egiten da, egitea. Eta gure artean, bi en, udaltalden artean hitz egiten aritu helburu eta proposamen horiek egiteko bidea, hau da. Et, eta lantzen jarraituko dugu. Baditu, en, elburu batzuk, zerbitzu batzuk emango ditu, ditunak, baina planteamendu asko zer ambiziozua da guadana, zuekera ipatzen dezuena, ez? Referente bat bihurtzia, eta hortarako en, jaurlaritzaren eta ikastetxen laguntzera beharko genukena, batez ere jaurlaritzarena. En, ez dalako erresa, en, eskoletako jangelen kontuari. Eta batez ere, oi da, eta argi ukitzea, ez dala esaten eta itzaiten genunetik desberdina. Bai, bakarrik, en, zerbitzu hauek edo planteamendu hauek egin alizateko eskumenen en, arautegia, garbioki bardala dela eta zer egin dezaken udal batek eta zerrez. Eta beste da, ez badu egin lagundu dezake. Bai, eta kasu honetan, ala da. Horregatik, ez dago, ez dago, en, ez da desberdintzen aipatzen genunetik, eh. Udal gobernuak egintzun planteamendua edo askotan hitz egin genunetik ona ez dago desberdintasunik. Hemen dago en helbuio helburu horiek real bihurtzeko bide bat, bai? Betire 0 km eta nolabait ere gure en, ingurban ere en, en, elikadura osasuntsu bat egoteko, ez? Gero beste bat, pues igual enpresa ereduaz hitz e, egiteana, ez? En, Ze urruti gauden, en, gaur bezalako proiektu ambizioso bat aurkeztu inoiz ernanin egon ez dana, ez lehen sektorea bultzatzeko, ez en, inserzio laboralerako egondia, hori bai, baina bilak ustartuta lehen sektorea bultzatzea, eta inserzio laborala ez da inoiz olako en, aposturik egin. Ez da inoiz, os ambiziosoa da, udala inungo momentutan arriskoan hartzen ez duna, esan dezue, finantzatuko dugula edo zuentzen onatuko dugula enpresa bat, hori da egiten dezuen irakurketa edo egin nahi dezuena. Finantzatzen deguna da, dauden zerbitzuak eta dauden interes publikoa egitea. Hau da, lehen sektorea indartzearena, behin eta berriz sektoretik etorri dian beharrei erantzun bat ematea, eta esan dan bezala, urtero edo bi urtero, amabilan postur sortzea, lan merkatuan zailtasunak dituztenak sartzeko. Eta hori, e, lotzea zuk esan dezunak, kontratazioetan berdintasun irizpideak mantenduko dira, inserzio enpresa batian, en kontratazio irizpideak oso zorrotzak dira. Eta dagonean, irabazi asmorik gabeko enpresa, nik uste importantea dara hau azpimarratzea, hemen dagolako seguraski egiteko moduaren diferentzia alderdi batzuen eta beste batzuen artian, hor, e, badiala oso zorrotzak eta horiek bete behar dela bai edo gai. Lehen lesan, esaten nun, sobre makinaz deserra ruesos eta nigutxe esan dezaket, bai proiektu honetan ereduan eta egin nahi irakurketan. Nik ulertzen dut, ba Euskal Herrian izan dian eh, esperientzekin eta sortu dian enpresekin zalantzak sortzea. Bueno, eh, enpresonek ez du irabazi asmorik. arlo sozialean traiektoria luzeko irabazi asmoko kooperatiba bat dago atzetik, Eta gehi esango dut, ez da lehenengo aldia udal batza honetan, edo beterri buruntza eskualdean iraba, irabazi asmoi gabeko insertzu enpresa bat sortzen dana. Eta alderdi guztiek alde bozkatu deguna, beterri saretuz. Eskualde honetan sortu zen. Merkatuan sartzen da, insertzu enpresa moduan, egiten du aktibidade bat, beste enpresatzuk egiten duna, kompetentzia zuzena da. Laguntza publikoak ditu, kontratazio publikoak lortzen ditu, eta hor arazorik ez dezue jarri. Ordun, atzo bai gaurrez galdu egiten ja. Zerren arabera da. Atzo bai gaurrez. Merkatu librean kompetentzia egiten dula edo hau eskaintzen duten enpresak badaudela. Hau eskaintzen duten enpresik baleo gure baserritarrek arazorik ez zuten. Hori bat. Eta hau eskaintzen duten enpresik balego, Hernanin ez gehi nituzke eukiko inserzio soziala bideratu barko lirateken erritarrak. Orduan, hau eskaintzen duen enpresarik ez nago. Gureak eta zitzegin dezakegu, lehen aipatu darako gureak enpresa. Zentro despenzial de empleo, ez da berdina. Ez da berdina, izaheraz da berdina. Nik dakitela, igual oso erratuan hau, eh? nik dakitela gure baserritarrek ez die bere produkzioa gureaki, ematen eta berriz esatet. Ojalau behar, egin beharko ez bagen, horrek esango lukelako, gure base inolako arazorik ez dutela, beraien produkzioa saltzeko, transformatzeko eta herritarren eskura jartzeko, Eta inserzio enpresarik sortu beharko ez bagenu, esango guneke gure gizartean, gure jendartean, arazorik, laneratzeko arazorik dagun pertsonik ez dagola. Zoritxarrez gizarte honetan gaude, eta arazoiek existitzen dira. Eta horri erantzutekan dator en proiektu hau emprendedor, enpresa hitzak erabiltzen dira ja, uste, en hitz konotazio batzuk badituztela indartu nahi dianak gainea hontan ere gure ereduekin batez datu zenak. De hecho, gehiago zela, gaur kejatzen ari zaten kontuak gehiago dijoaz en zuen alderdiak beste herritan, beste tokitan, best, defendatu izan dituzten modeloekin. Eta hori nahi guzue guri en, egotzin nola baita. Ez? Bueno, en, esan dezakegun bakarra da, instituzio desberdinek diru laguntzak bideratuko dituztela proiektu ontara, zorionak jaso ditugula eragile guztik proiektu honi esker, diru laguntza importantea jasoko ditugula, argi guztia, udalak ez du enpresa bat sortzen eta udalak ez du bere burua arriskoan jartzen, enpresa bat sortu da herri hontan dauzkagun bi eragileen partetik, irabazi asmoik gabeko enpresa bat, arlo sozialean esperientzia izugarria daukan irabazi asmo gabeko kooperatiba talde batetik, eta sektore, eh, elikadura sektorean esperientzia handia daukan beste herritar baten eta haren enpresaren partetik. Bilak indarrak batu dituzte eta proposamen hau dator eragile desberdinen artean osatuta. Ordun eman nahi dio zuen kutsu hori, lasai hortan ez gara reflejatuak sentitzen eta sisten helikadura mailan eta delukadera plan guztiontan guzti parte hartzen duten degun eragile guztiak ez gara identifikatuak sentitu aipatu dezuen guztiak. Andone, andone. Eh, bueno, igual habría que analizar por qué en el caso que se montó otra empresa de inserción no, lo votamos que sí y por qué en este caso votamos que no, por un lado. Por otro, eh, las dos empresas que conforman eh, Betatic y LICATUS son dos empresas, como bien has dicho, de un reconocimiento que nadie, nadie pone en duda. Es así, son dos empresas que en su sector. Funcionan de maravilla, han tenido reconocimiento, y es que verdad, lo creemos y lo sabemos, Funcionan de maravilla. En este plan de empresa es un desastre, es un desastre, es una empresa, aunque no guste el nombre, de inserción. Es así, así se definen, así se define en este, en este plan, así se autodefinen ellos empresa de inserción y actúan en el ámbito, en el ámbito de, eh, de la alimentación. Bueno, y es un desastre. Y como es un desastre, nosotros lo tenemos que decir. Igual por eso votamos en contra, porque si llega a ser un plan bien hecho, bien cuidado, con los datos reales, con el funcionamiento real, aunque haya traído subvención, nosotros igual votamos que sí. Pero es que eh, lo que hemos visto en la documentación que nos habéis dado, o que nos han dado, da igual, es lo que hemos dicho. Y con estos datos no podemos votar que sí. A un proyecto que, vamos, que es que si no es por subvenciones y va a necesitar muchísimas más subvenciones si se cumple lo que ellos dicen, cuando hagan los números reales, pues nosotros creemos que, por eso creemos y por eso queríamos argumentarlo, eh, intentar argumentarlo bien. Creo que lo hemos argumentado fatal porque te has quedado en la sierra de los huesos. Pero es que hemos dicho que en una cocina, como no haya cocineros, no cocina nadie. Y en este proyecto no hay cocineros. O sea, no existe la figura del cocinero. Entonces, ¿cómo haces una cocina que se van a hacer? Se va a dar comida, eh, comidas en empresas y se van a dar tuppers sin la figura del cocinero. O sea, y, y bueno, pues, no sé, eh, gracias a Dios, o por desgracia, yo me he vivido en ese ámbito y, por ley, no puede cocinar nadie sin cocineros. Y no puede haber ayudantes de cocina sin cocineros. Y este proyecto, tal y como está planteado, nosotros tenemos que votar en contra porque, entre otras cosas, no hay cocineros. No porque haya, vayan a comprar una sierra, una sierra de para huesos, Es en monoplan enpresa honek filtro guztik pasa ditu, aldundiaren filtroa pasa du, eh, diru laguntza lortu dulako, kutsa fundazionarena pasa du, diru laguntza lortu dulako, eta hemen gure teknikariena ere pasa du, hemen goitzarmena egitea egoki ikusten dalako. Bai, orduan, nola baiteko, eh, ziurtasun guztik ematen dizkigu, itzarmena usinatu alizateko. Bai, vale, honekin orduan bozkatzera pasako, gea. Bertatik helikatuz laneratzen enpresaren egitasmari diru laguntza emateko lankidetza hitzarmena sinatzaren aldeko botuak. EH bildu da kontrako botuak. EAJ eta Alderdi Sozialistarenak eta Ostentziak elkarrekin Podemosenak. Hortaz, en lankidetza hitzarmena adostuen onartua geratzen da. Beina hoein da, e, eh, behatzigarren puntua pasako gean, dala erraniko zenbait udaleraikinen garbiketa zerbitzu kontratuaren aldaketaren inguruan eta korok azalduko dugu. Ba, hemen proposatzen dana da udaleraikinen garbiketa zerbitzua kontratuaren aldaketa bat. Aldaketa hau da kontratua ahonditzea eta ahonditze hori oinarrituta dago kiroldegian jadanik egiten ari den eguneroko garbiketaren bi orduaren ahondipen batean. Orduan, hoxe da dakar gegunna, horrek suposatzen du kontratoa orokorrean euneko bat koma bateko haunditze bat, eta hemendik eta iraila bitartean, zaberez irailan bukatzen baita kontratoa, zazpi mila bosten dago eta euroko kosto bat. Bale, honen inguruan zerbait, Jaione. Bai, bueno, batzordean esan genuen bezala, ba, gure taldeetik eh, handitze horren aurka gaude filosofiako gai, gai baten gatik. E, udal zerbitzuen publifikazioa defendatzen dugu eta gure ikuspegitik hau horietako bat da. Euneko el, el 99% de las mujeres eh son servicios que dan precisamente ellas. Duela urte batzuk eh kale garbite eh kale garbiterako serbitzua borroka egin genuen eta lortu genuen. Oso kolektibo maskulinizatua baita. Eta orain guri dagokigu emakumei eta horretarako eh gobernu talde honi eskatzen diogu lanea jarrai dezala alik eta denbora la burrean hori posible izan dadin, ze badakigu lanean jarraitzen da zutela. Bai, e, uste kontratu honekin gai bat eto, e, gai honbatek hartzen daunean plenora, berdina esaten degula, era bat gaudez, aurreko puntuan aipatuet, ez edo zori txarrez, igual ezin dut gaiegi busti ere, merkatu libreak muga asko jartzen ditu en, olako zerbitzuak publifikatu alizatzeko. Eta busti ingona ez zori Ze gobernu taldea dakizu ere publifikatzaren alde daola. Hemen udal batza osoa ez gaudela ado sortan, baina gu desde logo bai, kale garbik eta publifikatu genuen bezala aurreko lehen batian, aigiala bideak bilatzen beste zerbitzak ere publifikatzeko. Erabat dos gaudelako esan dezun guztiak. Vale, onta zordu. En... Bai, andoni? Ez, vale. En... Aitxon, holta bandi e, Hernaniko zenbaitu da lerekinen garbik eta zerbitzua kontratuaren aldaketaren aldeko botuak. Ea EH bildu EAJ eta sozialista kudaltaldea kontrako botuak. Elkarrekin podemos udaltaldea. Taz, en aldaketa onartua gelitzen da. Eta honekin azken puntura pasako da ga, galde eskarien puntura, ez dakit on galde eskaririk. Horda eskari politikon artean ez, erritarra imango diegu itza, eh, Viktor Lehenengo eta Xavier Ondoren. Buenas tardes. Ya que me han pedido que sea breve, voy a ser muy breve. De lo mío, ¿qué? Osondo, yo no te he pedido que fueras breve. ¿eh? A ver si se va a malinterpretar ahora que, que te lo he dicho yo. Eh, ¿De lo tuyo qué? ¿Machín? ¿A qué te refieres? Que no, me enteró. Bueno, Cashcoco, eh, eh, Plan Berecia, Arenguruan. Cashco, Plan Berecia. Bueno, eh, Sandabesela, Badakibú, eh, Plan Berecia, Eitenai eh, Diela, eta... eta komentatzeko, ez? E, 2008 garren urtean e, plan berezi bat egina zeon, redaktatuta zeon, baino azkenengo sortzi urte hauetan legedia aldatu inda. Baino, oinarri bezala hori hartuta, e, ja lantzen nahi die e, pertsa berria, plan berezi hori horren idazketa, eta hortan dabiltzate. Bukatzen dutenen plan berezi hori egokitzea, Ordum, eh, Parte Hortan Ortan, ortan, ortan Lance. Bueno, es exactamente la misma contestación que se me dio hace cuatro meses. Exactamente la misma. Igual. Sorprendentemente, efectivamente, desde el año 2015 ese proyecto está en un cajón y a los ciudadanos no se nos ha dicho nada hasta ahora. Y el texto que se ha enviado a todos los vecinos, mínimo, resulta sorprendente y después preocupante. Porque hacer la afirmación a 2 de febrero del año 2023 que se va a contratar un equipo para que estudie esto, suena a chiste. Le recuerdo al señor alcalde y al señor Aldaya que ustedes y yo tuvimos una conversación hace tres años sobre este tema. Ni el señor alcalde ni usted me dijeron nada de que el proyecto estaba en un cajón abandonado cinco años. ¡Cinco! Y lo hemos recuperado tres. ¿Que no es así? Entonces esto miente. A mí nadie me ha dicho, ni usted ni el señor Aldaya me ha dicho a mí que hay ese proyecto, que eso estaba estudiado y que sale ya. Lo único que me han dicho es que tardaría entre 15 días, palabras del señor Aldaya y palabras de un técnico, en 15 días. En un mes está hecho. Yo no he asistido a los dos últimos plenos porque yo les he dado ese margen de cobertura. Señor Rechute, o nos engaña usted a los ciudadanos o nos equivocamos de método. Hemos venido de buenas formas, lo hemos solicitado de buenas formas, hemos cumplido con todos los plazos que nos han dado y al día de hoy, después de tres años y un año asistiendo prácticamente a los plenos, la respuesta es nada. Seguimos en el nada. Ustedes me contarán qué hacemos los ciudadanos. Vale. Creo que hemos cumplido el protocolo que se nos exige a los ciudadanos para reclamar algo que nos afecta gravemente. Aquí parece que esto no les afecta a ustedes. Y díganos un plazo. Les dije que no me gustaba este plan de los plenos y no me gusta. Pero evidentemente, o mínimo, díganme que cambie el mensaje. En vez de venir en plan conciliador agradable y de llevarnos de buenas maneras, que creo que ustedes son testigos que hemos sufrido cosas que podía haber hecho en públicas y montar más escándalo, lo hemos mantenido. Si quiere luego se lo explico. Víctor Gaussalat. Hemos estado hablando hoy y hemos estado insinuando, especialmente en las primeras bilera batzuk, secretos que se eta hecho y que hay que evitar. bi puntu daude, bat esan duzu, edo galdera egin duzu, haber ni engainatzen abilen, ez? Ez nago engainatzen? Eta bigarren alako afirmazio horik ez. Ze gogoratu araziko dizut nik esan dizula, jo, Viktor, beti bilerak oso modu honean egiten aigua eta behin bilera batek arritu nindula. Eta esan izun. jo, arritzen hau bilera honek. Oso modu honean egindegulako beti lan. Eta, markatu, eh? mikrofonen kontua batikan, Eta noski, norbera libre da nahi duen moduan lan egiteko. Udal gobernu honek eta udal honek bereien teknikariekin modu egoki batean eta, gaztelera, esango ez da izatermino amable batean egingo du. Zure helburua alin beste modu batean lan egitea, zure esku dago, zuk hartuko dezu erabakia nola egin. Hemen errespetua izango da en marra gorria eta errespetu hori mantentzen da bitartean elkarlanean jarraituko dugu. Engaino horik ez dago, ze beti esan izan dugu, en bazegola plan bat, baino legea aldatu zala eta lege horrek behartzen gintula plan hori errebizatzea. Eta hasierako asmoa bazan plan hori udal teknikariek errebizatzea Baina, bueno, badakigu irigintzan, en, egondia bajak, egondia interinidadara junetorriak, egondia utxune batzuk, eta ekipo berria inkorporatu gen, danian, adostu deguna da, bueno, azeleratzagatik, lehen landuzun talde berak lantza, modifikazio hori egitea. Eta ben modifikazio hori egiten dutenean, gaur egun e, indarrean dagoen lege di horren araberako modifikazio egiten dunean, makinek ondo esan du bezala, bizilagunei irekitzea. Hori da, Eta guztet gezurrik ez degula inungo momentu nesan. Eta guk modu ontan jarrituko degula lanian. Modu honian, amable eta elkar el, lanian aitzeko moduan. Modu hortan lan egiteko pres baldin bat zaude, ongi etorri izango zea. Modu hortan eta errespetua ez bada mantenduko hori izango da marra horria. Bai, Viktor? Orduan nik gombidatzen zaitut, en, eukidez alzula, esperantza, en, en, eta demostratu dizugula, igin ditugun bilera askotan, ...gure la neguite comodua... ...y respetucho momenturo... ...eta ezda gola... ...iñungo billerarik... ...nun esandeza que es ez dura ¿Bai? Perdona, pero si sí hay una reunión que yo puedo decir... ...que no se me, man, no se me tuvo... ...el menor respeto... No, ...no falta respeto... ...sino el menor respeto, señor Néstor... ¿sí? ...y se lo recuerdo... ...la cita que tuvimos con ustedes... ...todos los vecinos de la casa... ...usted me ninguneó olímpicamente... me ninguneó olímpicamente y vino a, a, a juntarnos para decirnos que el, que el Pere estaba ahí y que no había nada que hacer. Y que no había nada que hacer. O me equivoco también en eso. Bye. Bai bai. Es que bai, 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 Baya, bai, bai. Bai. Eta, Eta esha, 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 esha. en berriz esango det, ez det onartuko esatea bilera hortan edozen edozen bilaretan nik herritar bat ningunatu detela. Ez. Ez, hitz egiten, hitz egiten, ez, Viktor, de... itzan, de... Viktor, itzan nik daukadanean, Viktor, itzan nik daukadanean nik, zuk daukazunean, zuk bestela, itzultzailea erotu egingo dugu, bai, eta sistemak ez du funtzionatzen. Ez, ninguneatu ez, hitz egin genuen, beste gauza bada, entzundakoarekin ados ez egotea, hori bi kontu dia, eta hori da ustet, en, ikasi bardegula denak ere, askotan, taneronek gustatzen zaiten edo espero duten ez deten erantzun bat jasotzen detenean, asarretzen ez frentekoarekin eta esaten diot, ez gezdia zuen do tratatu. Ez da hori, bilera hortako tratua ona izan zen, impekablea ez esateagatik, udalaren partetik. Eta lehen aipatu detena bilera horri egiten dio referentzia, Eta gogoratzen bali nik esan dizun Viktor, ze pasatzen da bilera honetan? Orain arte ondo egondea eta esan dizun harritzen hau milera hontan mantentzen aizaten tonuak eta ustet udalaren partetik eta bertan ginen udalkideon partetik etzala ez ningune horik egon eta etzala errespetu faltarik egon eta hori en, en, hori da esan dezake dana en azkeneko hitzartzea eta orrutzko dugu sí. Evidentemente hubo un problema de comunicación gravísimo Gravísimo, porque la conclusión de todo el vecindario no es la que usted está reflejando ahora, sino todo lo contrario, lo que yo le he dicho. Ustedes nos convocaron para echarnos un balde de agua fría, así de claro. Y yo entonces me levanté de la mesa porque vi que ustedes estaban intentando quitarse el tema de encima de un capotazo, sin más, sin atendernos. No, no, esto es el PER. Y esto es el PER. En aquel momento usted no dijo nada de que había un proyecto y que teníamos que esperar o que estaban revisándose. No dijo absolutamente nada de eso, señor Lechundi, perdone, que yo estaba allí, que no me estoy inventando nada. Usted no dijo nada de eso. Y yo le tuve que enseñar todas las fotos y es cuando le planteé lo, de, lo del ayuntamiento. Se lo planteé entonces. Y yo sí me enfadé entonces porque, en fin, tengo la suficiente edad para saber cuándo me están toreando o me quieren torear. Y yo no quiero venir aquí con una actitud agresiva ni violenta ni nada por el estilo. Pero ha de reconocer usted que después de tres años un año asintiendo a plenos, lo primero que puedo opinar es que su eficacia y su eficiencia deja muchísimo que desear. Que nos podemos morir antes de que usted resuelva nada. Cuando estuve aquí hace un año les dije a ustedes que fueran valientes y no dejaran a la siguiente corporación este muerto. Parece ser que van a repetir todos ustedes. Luego el muerto es el mismo. ¿Les hacen falta también 100 días para funcionar? ¿O esto se va a acelerar de una vez por todas? ¿O ese equipo, que por cierto se aprobó en el año 2022 el presupuesto? Yo entendía que cuando entra en un presupuesto en un año, se ejecuta en ese año. Estamos en el 2023 y esa gente no sé qué ha trabajado, pero con 18.000 euros cunde muchísimo, porque llevan 10 meses, ni más ni menos. 10 meses. En fin. Difícil de comprender, señor alcalde, muy difícil de entender, muy difícil. Bai, nik eh, nahiko adin badaukate ere en udalontan eta udalohonentzat lanean ari dian langileak errespetatzeko, lan egiten dutela adierazteko eta nere adinetik ere esan dezaket eh nik errespetuz tratatzen dutela jendia eta errespetu horrekin lan egiteko en asmoarekin balin bazaude jarraituko degula lanean, vale. Xavier Bai, etxaldeon. E, e Aipamen txiki bat, izkuntzaren erabiltenaren gainean. E, bueno, aur, plenoan, ue masatzeko e, autu eta bueno, izkuntzaren normalizazioaren lanketa horretan, bai, rulatzen dut udala badagoela, orduan, ba, bueno, pasaren hilabetean, idatzi bat bideratu nuen udalera, euskera hutxean, eta erantzuna elebitan jaso dut. Orduan, eskatuko nuke, aldean inian, udalak ere, euskara hutxean, iginezkera euskara hutxean erantzutearen apustua aipamena, solik. E, bai, akatsba da, e, niri izpidea euskera hutxan jasotzen dian idatziak euskera hutxez erantzuten dira, orduan akatsba kion... da, e, eta dagokion zer saietan da, Xeber? E, iri gintzan eta aipatzen ari zineten horrein gainean. Bale, ba, iri gintzan saialari argituko diogu euskera hutxez jasotzen dianak euskera hutxez erantzuteko. Bale, besterik ez bada orduan hemen utziko dugu txaliko plenoa eta berriz ere, martxoan, longoga, eskerik asko.